Euskal Tzaindiaren arauak lantzen. Zenbakien idazkeraz. Hemen txedu zue, zenbakien idazkerari buruz Euskal Tzaindiak dioena. Zenbakiak onela idazten dira. 0 edo huts. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi. Amar, amaika, amabi amairu, amalau, amabost, amasei, amazazpi, emezortzi edo amazortzi, emeretzi. Izan kontuan, atxe guztiak. Ogei, ogeita bat, ogeita bi, ogeita iru, ogeita lau. Ogeita bost, ogeita sei, ogeita zazpi, ogeita zortzi, ogeita bederatzi. Ogeita amar hogeita amaika, hogeita amabi, hogeita amairu, hogeita amalau. Ikus atxe guztiak, bai hogei eta bai amairu amalau horietan. Hogeita amabost, hogeita amasei, hogeita amazazpi, hogeita emezortzi edo hogeita amazortzi, hogeita emeretzi. Berrogei. Berrogeita bat, berrogeita bi, berrogeita iru, berrogeita lau, ikusten duzu, berrogeita horiek beti elkarrekin duazela eta gero dagokion zenbakia, bat, bi, iru edo lau. Jarraituz, berrogeita bost edo berrogeita bortz, berrogeita sei, berrogeita zazpi, berrogeita zortzi, berrogeita bederatzi. Berrogeita amar, berrogeita maika, berrogeita mabi, Berrogeita amairu berrogeita ama Berrogeita ama edo berrogeita amabortz, Berrogeita ama sei, berrogeita ama zazpi. Berrogeita eme sortzi, edo berrogeita ama sortzi. Berrogeita emeretzi. Irurogei edo iruroetan hogei. Ez dugu denetan irakurriko, eh? Bigarren aukera. Irurogeita bat, irurogeita bi. Irurogeita iru, irurogeita lau, irurogeita bost, irurogeita sei, irurogeita zazpi, irurogeita sortzi, irurogeita bederatzi. Irurogeita amar, edo iruretan hogeita amar. Ez dugu lehen bezala irakurriko, ez dugu irakurriko aukera guztiak. Beraz jarraituz, irurogeita amaika, irurogeita mabi, irurogeita amairu, hirurogeita hamalhau, hirurogeita haabost, hirurogeita hamasei, hirurogeita ama zazpi hirurogeita hemez zorzi, hirurogeita hemeretzi, laurogei laurogeita bat, laurogeita bi, laurogeita hiru, laurogeita lau, laurogeita bost laurogeita sei, laurogeita zazpi, laurogeita zorzi laurogeita bederatzi izan kontuan laurogeita dela, ez, larogeita, laurogeita bederatzi. Laurogeita amar, edo lauretan hogeita amar, laurogeita maika, laurogeita mabi, laurogeita mairu, laurogeita malau, laurogeita mabost, laurogeita masei, laurogeita amazazpi, laurogeita emezortzi, laurogeita emeretzi. EUN eun eta bat, eun eta bi, eta horrela beste guztiak. Berreun, berreun eta bat, berreun eta bi, eta beste guztiak. Irureun, laureun, izan kontuan erre hori, irudeun, laudeun. Beste guztietan ez dauka. Bosteun edo bortzeun, seieun, zazpieun, sortzieun, Bederatzieun, mila. Izan kontuan, estela seireun, seieun baizik, zazpieun. Mila eta berreun. Mila, berreun eta bat. Mila, bederatzieun eta lauro lau, Miloi bat. Amar miloi. Mila milioi edo miliar bat. Oarrak emezortzi jartzen den leku bakoitzean, amazortzi ere jarri behar da, bigarren aukeran gixan. Hau da, emezortzi, berdin, amazortzi. Eun eta bat zenbakian, ez da beharrezkoa eta hori oso sorik hauskatzea eta mintzairen arabera eta ta edo da bezala hauska daiteke. Adibidez, eun eta bat esan dezakegu edo eun bat eun da bat mila zenbakitik gora eta kenduko da ondoren datozen eunekoetan ere agertzen bada. Adibidez, mila eta berreun, baina mila berreun eta bi. Mila eta laureun, baina mila laureun eta bi. Bizen bakia dirazteko, bi jarri denarren, puntu honetaz aurrera gomintzatuko da euskaltzen dia aukera bat baino gehiago baitago euskalkien artean, biga, bida eta abar. Bestetik, noiz erabilda daitezken forma hauek ere zehaztu beharra dago. Hauxe izan da guztia, zenbakien idezkerari buruz.